txistuan, gitarran eta botzan San Migueletik Joseba. Tekladuan, akordioian, abotzean, gaur etxean jolasten, Pablo! Ondarrutik San Miguelen lotu zen gure bajisti Jose. Gitarran eta botzean gure berangostarra Unai. Erandiotik, mota guztetako perkusioak, harmonika eta zer esanik ez abots ezagun zoragarri hori. Josu! Abotzean, San Inaziotik, Edurne! Eta natzean, zuek hau, alik eta hobekien entzuteko, Mon Galdakostarra. Eskerrik asko! Eskerrik asko, placer bat izan da guretzat, eta gure duzuenen arte.